badugu hiru pertsonako famili bat, eh aurton ja, ja ezingo dutenak eh euren logelako alokairua ordaindu, berriz esango dio, esango dut, logela baten alokairurik ezin dute ezin dute ordaindu, logela horregatik 350 e, euro ordaintzen duen bikote batese ari gara hitz egiten eta bere bederatzi urteko alabatxoari buruz, eh? E, esaten genuenez, e, udaletxeak aspaldi nadila e, diru laguntzak eta murriztu zizkien eta janarirako erabiltzen zuten e, txekean antzeko bat ere urak kendu egin zien eta oraintzu e, eskoletako porra dato zela ba e, aurroren horren jan, jan bakarra ba ba kumplitu gabe geldituko da hau da e, jantokia jantokia amaitzen denean ba aur horrek ere e, apenas jango e, du ezer zeren eta familia hau e, bi astez behin ematen den e, janali lote batengatik gatik e, bizi bai da